Pero de oyente. Bueno, gaurko batzarria hasiera emango diogu, gai zerrenda badaukazue, hasierako puntua, aurreko sesioaren aktaren onestea. Eskerrik asko, ez badago galderarik, onartutzat emango dugu. Bigarren puntua, 2000 iazko urteko kontu orokorraren onesteko proposamena hau ja maiatzan eman genuen, orain diktamena bozkatu egin beharko da, eta gero osoko bilkuran ostabere bozkatu egin beharko da. Beraz, bozketara pasatuko gara, alde, Alderdi Sozialista eta Euskal Alderdi Jeltzalea, abstentzioak, gainontzeko hiruak, beraz, onartuta geratzen da. Hirugarren puntua, Euskaraldia 2024, 2025 finantzatzeko kreditu gehigarria onesteko proposamena. Hau azaldua izan zen, ez, komisio honetan da euskara, bai. Irantzu, ez dakit, azalpena eman nahi baduzu proposamenen Jakin dakizun moduan, bi urterik behin Euskaraldia dator, eta honetan, datorren kreditu gehigarria da, zati baten, Euskaraldia prestatzeko, bizarra lepoan hitzarmena egiteko finantzazioa, eta bestaldetik, Euskaraldiko hainbat, gastu ekimen eta abar, egiteko, diru gehigarria, aurten maiatzean izango dan Euskaraldiari aurre egiteko. Ja, bide batez esango dutzu, Euskaraldia berez, normalean abenduan izaten zan, baina Euskaraldi batzorde nagusiak, maiatzera aldatzea erabaki dau, euren, dinamiketan, euren hausnarketetan, maiatza, fetxa edo data aproposagoa izango dalako, beraz, Euskaraldia aurten maiatzean izango da, eta hori da dakarguna. Bale? Bueno, aurten, ez, 2025ean izango da, baina prestaketa lanak, orain hasi behar dugu. Euskaraldia maiatzean izango dela, ulertu dizut? Bai, 2025ean tokatzen da. Zergatik, aldatu da data? Esan dudana, Euskaraldiko batzorde nagusia, hau, Euskal Herri maila osoan, dagoana, euren, hausnarketa barruan, maiatzean, punts gehiago edo edukiko dauela uste izan dabe, ezta? Ze abenduan hainbat, ekimen, ekitaldi dago ze orokorrean, hainbat esparrutan, eta maiatzean, sasoi horretan, hobeto izango dela ebatzi dabe. Eta holan jaso dugu guk. Bale. Bale, bozketa egingo dugu. Alde? Eusko Alderdi Jeltzalea, Alderdi, EH Bildu, Elkarrekin Podemos eta Alderdi Sozialista, abstentzioak, Alderdi Popularra, onartuta geratzen da orduen. Gai zerrendako laugarren puntua, Argia Fundazioari diru laguntza izenduna emateko kredituaren transferentzia onartzeko proposamena. Gai hau justu aurreko batzordean azaldu izan da hemen dagokiguna, prozedura administratiboa dirua ipintzeko, da, eta hori egingo dugu orduen bozketa egingo dugu. Alde? Eusko Alderdi Jeltzalea, Elkarrekin Podemos, Alderdi Sozialista eta Alderdi Popularra, abstentzioak, EH Bildu, onartuta geratzen da. Bosgarren puntua, erabaki proposamena, agintari soziedad kooperatibari faktura ordaintzeari buruz, aurreko batzordean ere hau azaldua izan da, beraz, bozketara pasatuko dugu. Alde? Eusko Alderdi Jeltzalea eta Alderdi Sozialista, abstentzioak, eta, Alderdi Popularra, bai, eta kontra, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu onartuta geratzen da puntua. Seigarren puntua, erabaki proposamena, Urgatxi Soziedad Limitadari faktura ordaintzeari buruz, gai hau ere azaldu izan da aurreko batzordean, beraz, bozketa egingo dugu, alde. Yo sí quería intervenir para que quede constancia también en la comisión en donde se vota. En primer lugar, decir que nosotros siempre hemos defendido que el servicio de atención de ayuda a domicilio sea un servicio municipal y no un servicio contratado. Siempre se ha defendido por parte del gobierno municipal el modelo de contratación y no entendemos cómo, prefiriendo ese modelo, teniendo la capacidad de elegir la duración de esos contratos y sobre todo, redactar esos contratos, pues cómo se puede acumular un retraso tan largo. Para un servicio tan importante y de tanta cuantía, ¿no? Vamos a estar 6 meses aprobando facturas, pues si no me equivoco, si medio mes son 97.000 euros, pues serán 200.000 euros al mes. Entonces, en ese sentido, defender o reiterar que preferimos la gestión municipal propia y en segundo lugar, volver a pedir con más atención a los plazos de los contratos, sobre todo en estos tan centrales e importantes para no poner en riesgo un servicio que necesita tantas personas, a través de una mejor planificación o de un mejor refuerzo de las áreas si hiciera falta, pero me parece un retraso muy grande para un contrato tan importante, que además hay que renovarlo cada 2 años. Entonces vamos a abstenernos porque normalmente no ponemos impedimentos cuando hay una causa justificada. Entonces nos vamos a abstener a pesar de que no es el del modelo para ofrecer este servicio que nosotras preferimos, pero bueno, por responsabilidad y que este servicio se siga dando, nos vamos a abstener, pero teniendo en cuenta también que se nos ha dicho que aproximadamente desde que pasa por Junta de Gobierno son 6 meses. Entonces no nos gustaría que esto se alargara mucho esa en el tiempo. Gracias. Ba, bueno, tamén, esa observación únicamente me va a remitir a la comisión anterior, donde se ta dado cumplida respuesta tamén, y pasaríamos, ba, bozketa egingo dugu. Alde? Eusko Alderdi Jeltzalea, Talde Alderdi Sozialista, abstentzioak, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu, kontra, Alderdi Popularra, beraz, onartuta geratzen da. Zazpigarren puntua, bi mila eta, bueno, euskaraz da, txarto dago idatzita urtea, gazteleraz ondo, baina, bueno, euskaraz esango dut, 2024 garreneko urterak, osea, garren urterako ordainsariak 2% igotzeko proposamena, propuesta de incremento retributivo del 2% para el año 2024. Es el acuerdo también que es el límite máximo legal y es el, bueno, ahí se es, es lo que se ha negociado con en la mesa de negociación y en cualquier caso, como digo, es el límite máximo, es el límite máximo legal. Bozketara pasatuko dugu, alde, Eusko Alderdi Jeltzalea, Alderdi Sozialista, Elkarrekin Podemos eta Alderdi Popularra, abstentzioak, EH Bildu, ez dago kontrako botorik eta onartuta geratzen da. Zortzigarren puntua, hainbat ebazpen berri ematea, aurrekontua gehigarrizko kredituz baliatu eta aldarazi, hor dekozuen informazioa. Bederatzigarren puntua, kreditoa erantziarazteko hainbat ebazpenen berri ematea, informazio ere badaukazue. 10. puntua, kreditu transferentzien bidez egindako aurrekontua aldatzeko hainbat ebazpenen berri ematea. 11. puntua, finantza iraunkortasunaren 11/2024 zenbakidun txostenaren berri ematea. 12. puntua, alkateak eginiko txostena, kontu orokorraren batera. Eta informazio orokor puntuan sartuko gara artez, hor aurreikusita dagoen moduan, informazio orokorra, I K T-ri eta eraldaketa digitalari buruz. Ampillo, zinegotxea, mesedez. Eskerrik asko, Uriarte jauna. Bueno, egun on danori. Bueno, normalean ez naiz egoten komisio honetan, orduen, bueno, urte erdian gauz eta interesgarria da esatea, zelan doazen, proiektu garrantzitsuak eta, bueno, beste hainbat, nik uste dut, garrantzitsua direla be bai partekatzeko, ze, bueno, gero joango gara ateratzen eta konpartitzen, herritarrei eta jakiteko, zelako gauzak, eitzen gauzen, ezta? Eta, bueno, lehenengo puntua, eraldaketa digitaleko lehenengo proiektuari buruz, simplifikazioa, berriingenieria, prozesua eta plataforma digitalari buruzko, lizitazioa, bukatu da, aurkezteko, plazoa, uztailaren 2an bukatu zan, eta, bueno, orain gauz, sobreak irekitzen eta prozesu guzti horretan, udan zehar egingo direz, txosten teknikoak, eta, bueno, ahalik eta arinen martxan jartzeko, ahalik eta lan gehien etzen gauz. Esan, lizitazio horretan 18 enpresa aurkeztu dirara, ez dagon sorpresa handirik, benetan, lan asko egin da, ikusteko zer dagoen merkatuan, ikusteko beste udaletxe batzuk, zertan dabiltzen, eta, bueno, bi lotetan, gogoratzen bazarien, bi lotetan, dago, lizitazio hau. Lehenengo lotean 7 enpresa aurkeztu direz, hemen ez dago, sorpresarik, Danekaz egon gara momenturen baten ikusten zer dagoen da zer ez, beraz ez dago sorpresarik, dauden guztiak ia-ia aurkeztu dira. Eta bigarren lotea, dala ofizina bulego teknikoan, 11 enpresa daude. Orduen, bueno, txostenak egin behar diraz, bakoitzekin eta balorazioa ez automatikoa, eta horretan egongo gara. Beraz, bueno, balorazioa oso positiboa, ze aukera asko daukaguz, benetan, proiektua ondo ateratzeko eta, uste dugu, egindako lana aurretik, aurrera doala eta ondo dagoela. Aprobetxatzen dut esaten, eraldaketa digitala dala eta plegu honetan formakuntza, barne formakuntza nahiko garrantzitsua dagoela, horreri buruz esan, gure zuzendariak, eraldaketa digitaleko zuzendariak lan handia egin duela diagnostiko bat egiteko udalean zehar jakiteko, zelan dagoen, jakintza digitala, eta hemen, bai hemengo pleguan eta bai SAPeko pleguan ere, formakuntza, potoloa sartuko dugula udaletxe guztirako eta udaletxeko lankide guztientzako, bale? SAPeko proiektua dala eta baita informatu, ia heldu gara, kontratazioarekin Ekuadorera, dokumentua, berrikusten eta hori, da bukatuta dagoenean, informatuko dizugu, jakiteko, nola dagoen eta, atera baino arinago, jakin dezazuen, bale? Horrek dira bi proiektu potoloak, baina be bai nahiko nuke ekarri hona, zuek jakitzeko, padroia aldatuko dugula, orain dela ja urte batzutatik, gauzela ikusten zelan egin eta zelan aldatu da zelan ez. Kasu honetan akordio bat sinatu dugu Bizkaitiketik, eta ikusi dugu nahiko onuragarria dala, ondo baloratu da bai estadistika eta bai idazkaritzatik, software hau, eta kostua zero da, beraz ehundaka mila euro, aurreztuko dugu. Eta nik uste dut, oso ondo dagoela, eduki daukagun softwarea eta onura asko ekarriko digula, eta efizientzia aldetik ere, nik uste dut, aurreztuko dugula denbora, ze gainera inplantazioa ez dugulez lizitazio bat atara behar, nahiko agila izango da. Beraz, hori, kontatzen dizuegu. Eta beste alde batetik, Itelazpi enpresarekin akordio bat, itxi dugu urte honetan zehar, LoRaWAN dala eta, LoRaWAN da sistema bat, wifiaren antzekoa, baina hedapen luzeagokoa. Akordio hau, udaletxe pila batek sinatu dute, Euskadin zehar, Bizkaian zehar, gure ondoko, herriak ere sinatu dute, eta akordioa da itxitzen diegula, antenatxo txikitxo batzuk holakoak, jartzea, eta, eurek uzten digute, sare horretara, sentsoreak eta holakoak jartzea. Ondo etortzen zaigu, piloto txikiak egiteko edo frogak egiteko, ze guretzat kostua zero da. Eta nahiko, herri aderitu direz, honetara, eta gu be horrezetan gauz. Orduan, jartzen denean eta, informatuko dugu zelan doan, baina, laster hasiko dira instalazioak egiten, baina oso instalazio txikitxoak direz. Holako antena oso txikitxoak direz, ez duguen behar, obrarik ez ezer holakorik. Eta azkenik, esan dena ondo doala bai eraldaketa digitaleko arloan eta bai informatikako arloan, lan handia egin dala urte osoan zehar. Eta, bakarrik azkenengo puntutxo bat, kontratu txiki bat egin dugu Incotec enpresarekin, ikusi dugu enpresa ezberdinak, eta, helburua da, ikustea, obserbatorio bat izatea enpresa batekin jakiteko zelako diru laguntzak dauden bai Europan, bai estatu mailan, bai Euskadi mailan jakiteko, zer daukagu egiteko, zelako diru laguntzak dauden, esateko guri, zer dagoen eta zer ondo etorri ahal jakun, eta gero laguntza bat ere egiten digute jakiteko, zelan egin dokumentuak, hartun gure proiektuak eta jakin, benetan hor, diru laguntzak eduki ahal duguzela, eta ez galdu diru, ez galdu denbora, gure kabuz egiten, ez da? Ze honek denbora asko eraten digu. Beraz, nik uste dut, oso ondo dagoela. enpresa honen laguntza izatea ondoan, eta bueno, ia urte bateko epean, ia etekinak ateratzen dugu zen. Eta besterik barik. Eskerrik asko. EH Bildu, Ibon? Bai, galdera bat eta eskari bat. Galdera da, bueno, SAPeko kontuarekin, oker ez banago oraindik esan duzu ez dela kontratatu, baina, hor epe muga bat zegoen, ez da? Hau da, zerbitzuak, bere fidagarritasun osoa eskaintzen zuen, ez dakit zen uztailako edo asetuta zegoen, edo hor bazegoen zerbait, eta hori berrizteko beharra zegoen. Ez, kabinenarekin zaude, nahasten. Ah, bueno, igual hori. Eta hori zelan dago? SAPekoa esan gendun, optimoena izango zala urtarrilaren lehenengo egunean hastea. Hori izan zen, esan genduna. Baina, bueno, ez deko garrantzi handiagorik. Orduan bestea, Eta kabineraren inguruan, kontratu, lizitazioa irten zan, publikatu zan, uztailean, eta, bueno, berriro atara behar da, ze akats bat egon zan, eta horrezetan gauz. Baina ez dago arazo teknikorik, ez da espero, hurrengo 6 hilabeteetan, kabinak betetzea eta ez puskatzea, ez mantenimentua, kontratu bat egin dugu bitartekoan, plegua, zarratu arte eta kontratua itxi arte. Baina ez dago arazo, garrantzitsurik, ez da espero, informatikakoak esaten dabe ez dagoela arazo larririk, eta 6 hilabete honetan lizitazioak irten eta kontratua ixten dugunera arte, badekugula denbora, berrizteko, ze inbertsio bat da alde batetik, eta beste alde batetik mantenimentua be bai, horren lizitazioaren barruan sartuko dugu. Bale, gero, modernizazio digitala eta ez dakit zelan deitzen dan. Eraldaketa digitala. Eta eraldaketa digitala eta zuzendaria kontratatu zenean, kontratatu zen epe baterako, epe hori luzatu zaio, baina kontratu hori bazegoen lotuta baita ere helburu batzuk bazeuzkala. De hecho, oker ez banago, bere soldata helburu horiek lortzearen menpe ere badago. Guk ez orain, ze igual orain ez daukazu hemen, baina bai jaso nahiko genituzke, zeintzuk dira kontratu horretan jarri zaizkion helburuak eta bitarteko helburuak, eta zein da orain arte helburu horietan egiten da betetze maila. Hori bai nahiko genuke, ze horrek ere lagunduko gaitu ikusteko aber nola bideratzen diren, prozesuak eta hori. Orduan, ahal baduzu helburuak bidali, prozesu osoarenak eta bitartekoak edo tarteko helburuak, eskertuko genuke. Bai, eskaria hartuta dago, eta Bale, informazio orokorra, bai. Bakarrik esateko, 6 hilabetera ikusten dugu eta momentuz, dena betetzen da. Eta ez dana betetzen 95%era heltzen da, ze gure dugu atera, lizitazio bat hilabete honetan eta hurrengoan irten deu, baina berez 100% betetzen da konplimentazioa. Bai, baina, bueno, jakiteko zelan doan, esan dudan moduan, bai eraldaketa digitala eta bai I K T-ko unitateak, ondo doaz. Bale, eskerrik asko. Informazio orokorra puntua amaituta, 14. puntuan, galdezke txandan, bi galdera daude. Elkarrekin Podemosek bi zatitan, EH Bilduk, lehenengoa, mesedez. Bai, ekaineko osoko bilkuran Osakidetza indartzeko mozio proposamen bat aurkeztu genuen eta udal gobernuak aurkeztutako zeharkakoa onartu genuen. Hori dela eta hau, hurrengoa jakin nahi dugu. Getxoko alkateak osasun sailburuari osoko bilkuran egindako akordioaren berri eman dio? Bai. Agindu ere ja beteta dago. Bigarren, orain Elkarrekin Podemosek egindako bi galderak. Bai, recientemente desde el Gobierno vasco se publicó la Instrucción 34/2024 con la instrucción sobre incorporación de la perspectiva de género y cláusulas para la igualdad de mujeres y hombres en la contratación pública de la Comunidad Autónoma de Euskadi. Dicha instrucción incluye interesantes y valiosas orientaciones, así como pautas para incorporar la perspectiva de género en la contratación pública, maximizando así la acción de la administración pública en el fin último de lograr la igualdad efectiva entre hombres y mujeres. Preguntamos, por tanto, ¿se está trabajando para aplicar esta resolución? ¿Con qué medidas y o acciones? ¿Se va a reforzar el área para facilitar la cobertura de toda la contratación municipal? Bueno, Kontratazio zinegotziak, Bai. mesedez. Egun on danori, bueno, lehenengo esateko instrukzioa ezagutu bai, ezagutzen dugu, baina instrukzioa berak esaten dauen moduan, bere ámbito de aplicacionen ez da udaletxeei dagokion instrukzio bat, baizik eta Eusko Jaurlaritzako edo Eusko, bai, gobernuko administrazio publikoei baino. Udaletxea ez da Eusko Jaurlaritzaren menpeko administrazio bat. O sea que no se va a trabajar con ella. Ez da gurea. Vale. Bueno, esta información la verdad es que no lo desconocía, ya lo revisaré. Yo lo había preguntado aquí porque sí tengo constancia de que otros ayuntamientos estén trabajando en base a las recomendaciones de esta instrucción. Hori beste gauza bat da. Vale. Hori beste galdera bat da, eta beste realitate bat. Osea, gure instrukzio hori euren barne instrukzio bat da, ez da gure instrukzio bat. Beste gauza bat da, instrukzio hori hartzea, eredu moduan, inspirazio moduan, edo dana dalakoa. Baina ez da guri aplikatzen jakun instrukzio bat. Bale? Honen inguruan, Eudelek egin eban, formakuntza bat, apur bat ikusteko, eta udaletxe honetako kontratazio arloko TAG batzuk, joan dira formakuntza horretara bere bai. Bueno, formakuntza webinar bat izan zan, hain zuzen be, berba horregaz, izendatzen dabe, eta ezagutzen da, eta ezagutzen dugu. Beraz, ez da gure aplikazioko instrukzio bat, baina ezagutzen dugu. Baina hala ere esan beharrekoa da, udal kontratazio arlo honek legeak betetzen dauzela, berdintasun lege bat dago, eta berdintasun legea aplikatzekoa danean egiten da. Izatez, espediente guztiek, kontratazioko espediente guztiek, berdintasun legearen irizpide guztiak bete behar dabez. Eta salbuespen bat dago, eta salbuespen hori dagoanean, ez, hau da, kontratu horrek edo lizitazio prozesu horrek ez dauela bete behar, lege hori, informatu behar da, motibatu behar da, eta txosten bat, existitu behar da espediente horretan, esanez zergatik ez dagokion lege hori aplikatzea. Sí, no, lógicamente hay unas cuestiones legales que hay que cumplir. Supongo que cuando el gobierno vasco saca una instrucción con recomendaciones, no lo hace pensando en que no cumple la ley, sino en cómo mejorar dentro del cumplimiento de la ley, cómo se puede mejorar el cumplimiento de, bueno, pues en este caso de la incorporación de la perspectiva de género en todos los detalles que contiene la contratación pública. Lo dicho, voy a revisar otra vez la instrucción porque entendía que se refería a todas las administraciones públicas de Euskadi, pero en cualquier caso sí quiero terminar invitando al ayuntamiento, al área en este caso, a que al igual que otros ayuntamientos que tenía conocimiento que lo estaban haciendo, sí trabajen en base a esta instrucción para repasar dentro del cumplimiento de la legalidad cómo se puede mejorar la maximización del cumplimiento de los objetivos. Are gehiago esango dut. Instrukzioa ezagutzen dugu, instrukzio horretako hainbat eta hainbat eta hainbat gauza dagoeneko barruratuta daukaguz, instrukzioak urten baino lehenago. Bale, eskerrik asko bioi. Bigarren galdera ere badauka, egina Elkarrekin Podemosek, irakurtzen baduzu, erantzungo duzu. En la comisión del mes pasado preguntamos por la jubilación del actual secretario municipal y por la solicitud registrada para su prolongación en el servicio. Se nos informó que por silencio administrativo los efectos eran denegatorios y que el área de personal había elaborado una propuesta de resolución. Finalmente, y tan solo 5 días después de esta respuesta, el decreto publicado proviene de Alcaldía y concede la prolongación en el servicio hasta que transcurra un mes desde la entrada en vigor de la aprobación definitiva del PGOU y como máximo hasta el 31 de diciembre de 2025. Esto es contrario a la propuesta de resolución que proponía el área de personal. A este respecto queremos preguntar, ¿a qué se debe el cambio repentino de criterio? ¿Qué tareas del PGOU se coordinan desde la Secretaría Municipal? ¿No son tareas que podría cubrir otra persona funcionaria en el puesto? ¿Cuándo tendrá este ayuntamiento un plan de ordenación del empleo público? Vale, eskerrik asko. Bueno, voy una por una. A la pregunta número A, tengo que decir que un expediente está vivo hasta que concluye. Cuando se formula la pregunta en la comisión anterior, todavía no había resuelto la secretaria accidental su informe. Después sí que tenemos constancia de cuál es su informe. Una vez conocido su informe, pues se atiene la firma de este decreto, en este caso, se basa en el informe de la Secretaría Accidental. Entonces, es tal y es así. Vale. Luego, a la pregunta B, pues las tareas que le corresponden son todas aquellas que le atribuye la normativa, en especial la ley de bases de régimen local, en general, pues no sé cómo se dice exactamente, pero sabéis a qué ley me refiero. Además, en especial, en lo referente al PGU, como es un expediente plenario, también tiene que hacer un informe específico de la Secretaría General, que conlleva, pues, el análisis jurídico de lo que se refiere. Y en concreto, en el Ayuntamiento de Getxo, particularmente, pues, la Secretaría General tiene un complemento específico que conlleva la defensa letrada y, desde luego, la dirección letrada y jurídica también específica de este PGU y de cualquier otra actividad, como dirección letrada a todo lo referente al ámbito jurídico del ayuntamiento. Y luego, la pregunta número C, pues lo cierto es que el plan de ordenación no es una obligación legal, siempre es conveniente en cualquier administración, no es una obligación legal. La ley enumera qué es lo que puede contener, gran parte de esas cosas se están trabajando y lo cierto es que el área de personal actualmente está centrada en cumplir las obligaciones legales, fundamentalmente aquellas que tienen que ver con los procesos de selección y provisión, en especial los de estabilización y consolidación, pero también otros muchos, como hemos dado cuenta o como se preguntan en algunas otras comisiones, de provisión, otra selección también, porque hay OPEs ordinarias también que se están trabajando, que llevan unos plazos legales, que son obligaciones legales y que acaparan, pues, prácticamente toda la labor del área, aparte de los otros temas ordinarios que también son obligaciones legales que hay que cumplir, y en el corto o medio plazo pues no tiene pinta que tengamos capacidad para sacar adelante un plan de ordenación y tampoco es una demanda que se está haciendo por parte de los sindicatos. Pero vamos, más que nada porque estamos dando prioridad a las obligaciones legales que tienen plazos concretos, manifestando que siempre es conveniente tener instrumentos de ordenación, pero a la medida de las posibilidades. Vale. Vale. Como comentaba en la comisión anterior, preguntamos por esto, se nos dio una respuesta que nos pareció satisfactoria y no quisimos incidir más, pero bueno, a la vista de los acontecimientos, sí estamos bastante en desacuerdo con la solución final adoptada, ¿no? Con la resolución final adoptada. Entonces quiero referirme por partes. Respecto al plan de ordenación de empleo, no es obligatorio, aún así desde nuestro grupo hemos reiterado en muchas ocasiones en legislaturas pasadas la idoneidad de contar con este plan de ordenación y yo creo que aquí estamos en una nueva prueba de que este plan de ordenación sería no solo útil, sino muy deseable para poder evitar situaciones como las que hemos tenido recientemente por esta solicitud de prolongación en el servicio. Es decir, se hubiese podido responder clara y rápidamente en base a lo que hubiese dictaminado ese plan de ordenación que creemos que se tendría que hacer a la mayor brevedad posible. Luego, respecto a la decisión o al cambio repentino de criterio, te has referido al informe que llegó desde la Secretaría. El informe, hemos tenido acceso a él o lo hemos podido ver, nos parece claro y solvente y nada que objetar. Lo que pasa es que en la argumentación de ese informe caben las dos decisiones, prolongar o no prolongar. Se basa en la valoración, en este caso de alcaldía, porque ha querido abocar las competencias, se basa en la decisión de alcaldía si prolongar o no. Y en esa decisión política, es en la que no estamos de acuerdo, ¿no? No estamos de acuerdo, y sí quiero manifestarlo, en la prolongación en el servicio de un funcionario más allá de la excepción que se recoge, no recuerdo el nombre del documento, de poderse prolongar para alcanzar el mínimo de cotización. Más allá de eso, no nos parece necesaria ninguna prolongación en el servicio y, es más, nos parece más interesante favorecer el relevo en los puestos de trabajo, favorecer que haya nuevas incorporaciones, nuevos talentos, nuevas destrezas y competencias, y creo que eso es un valor añadido que se podría tener en esta o en otras administraciones, no la prolongación sin necesidad de una persona. Y digo esto porque parto del hecho de que creo y considero que toda persona es reemplazable en su puesto de trabajo. Es decir, no encuentro motivo por el cual, en este caso, alcaldía ha considerado que otro funcionario o funcionaria de este ayuntamiento no pueda suplir esas mismas tareas que ahora mismo estaba cumpliendo el secretario municipal. La verdad es que no encuentro ningún motivo para pensar que otro o otra funcionaria no pueda cumplir esas tareas. Y a esto hay que añadir que la tarea de coordinar un PGU, hombre, a mí se me antoja bastante raro que descanse central y exclusivamente en el secretario municipal. Un PGU, y lo hemos visto en la última reunión, un PGU lo coordina y lo trabaja el equipo redactor y el área de urbanismo, no la secretaría municipal. La secretaría municipal, efectivamente, has dicho, tiene algunas tareas como realizar un informe, pero no la coordinación central de todo el trabajo. Entonces, en esa argumentación que se daba desde alcaldía, nos parece dudosa. Y la segunda argumentación que se daba, que es la defensa jurídica del ayuntamiento, durante este proceso del PGU, hay que recordar que la defensa jurídica no es una tarea en sí de un secretario o una secretaria municipal. La ley lo define, la tarea es la fe pública y el asesoramiento legal preceptivo. Y luego la ley lo desarrolla en las funciones, etcétera. Entonces, yo no sé hasta qué punto se puede prolongar un servicio activo en base a una función, a la necesidad de una función que es la defensa jurídica, que no es estructural de ese puesto, sino que se hace a través de un complemento específico, como has dicho. Entonces, eso también nos genera dudas. Y por último, sí quiero decir que, vamos a ser claros, sabemos cómo ha sido este proceso internamente en el ayuntamiento. Creo que el guirigay general que se ha montado entre funcionarios, áreas, intercambios de emails, emails a mundo, a todo el ayuntamiento, informaciones que han saltado a prensa, creo que esa situación, cuanto menos, se debería de evitar, y me parece grave e irresponsable que se haya permitido desde la gestión del gobierno que hace de este ayuntamiento, que se haya permitido que hayamos llegado a esta situación, porque no me parece, ni en una administración pública ni tampoco en una empresa privada, que ese sea un ambiente deseable o sano en el que trabajar. Entonces, sí creo que la gestión, tanto antes de la solicitud de prolongación como después de la solicitud, se tenía que haber hecho de mejor manera. Pues tomamos nota de tus reflexiones. Bai, EH Bildu. Sí, nosotros sí, sobre este tema sí que nos interesa dejar clara nuestra opinión para que no haya malas interpretaciones. Primero, sobre la continuidad del secretario en su puesto de trabajo. Nosotros estamos en contra de que cualquier trabajador, cuando llegue a su edad de jubilación, prolongue su actividad laboral, por la cuestión del reparto de empleo. Admitimos una salvedad, que puede ser el caso de trabajadores que no han llegado al tiempo suficiente de cotización, y es una forma de mejorar un poco sus prestaciones futuras. No es el caso del secretario. Vale, dicho esto, y la justificación de que el secretario tiene apoyado el PGU, bueno, es una justificación que, dada nuestra posición sobre el PGU, pues tampoco nos parece una justificación relevante, pero entendemos que para el equipo de gobierno lo sea. Dicho esto, también hemos de decir que a nosotros, con no estar de acuerdo con el caso del secretario, no porque sea el secretario, sino por la postura que hemos dicho, Hay otras posiciones o situaciones en las que se encuentran funcionarios o trabajadores de este ayuntamiento que nos preocupan más. Nos preocupa más que haya desplazamientos de puestos de trabajo destinados a personal de confianza a otro lado, que luego se cumple de una forma y luego hay que nombrar a alguien. Nos preocupa más algún tipo de contabilidad, de compatibilidades, etcétera. Pero entendemos que, bueno, de momento nosotros no tenemos labor de gestión en ese aspecto. Entonces sí queríamos dejar clara cuál es nuestra posición respecto a la continuidad del secretario. Respecto al proceso que se ha seguido, sí que nos parece cierto que no ha sido o no está siendo, no sé si se ha terminado esto, un proceso excesivamente edificante. El hecho de que la alcaldesa y el concejal de personal no sean capaces de llegar a un acuerdo hasta el punto que la alcaldesa tenga que quitarle las competencias para un punto concreto y firmar ella, es una cuestión que afecta al partido de gobierno, que ellos sabrán. Pero lo que sí ha traslucido o ha traspasado un poco el ámbito de lo privado, de lo que está es unos enfrentamientos, siquiera verbales o escritos, entre diferentes áreas y diferentes funcionarios o funcionarios interinos, con notas de que van y vienen, y luego trasluce también un enfrentamiento entre un enfrentamiento, o vamos a dejarlo si queremos, yo creo que ha llegado al punto de enfrentamiento, pero una falta de entendimiento entre técnicos en áreas de responsabilidades importantes, entre ellos, incapaces de llegar a acuerdos que desde luego no facilitan la gestión municipal, a nuestro entender. Pensamos que según aumenta la responsabilidad de alguien en su puesto de trabajo, debe de aumentar su responsabilidad también en cuanto a colaborar con la gente de otras áreas que tiene que tener un trabajo con ellos. Entonces, eso sí nos gustaría que pensamos que es algo sobre lo que el ayuntamiento, el equipo de gobierno tiene que trabajar. Entendemos que no se puede trabajar en un ambiente, en eso estamos de acuerdo con el Elkarrekin Podemos, en un ambiente de trabajo como el que se ha dejado entrever en estos mensajes, en estos informes y demás. Nosotros no vamos a entrar a discutir los informes jurídicos, no somos juristas, hay tres informes jurídicos, dos dicen una cosa y otro dice otra. Vale, ya está, se ha tomado una decisión que por lo que nosotros hemos consultado es legal. Pero sí que nos interesaba dejar claro que no estamos a favor de la continuidad del secretario, no porque sea el secretario, es cierto que yo he discutido mucho con el secretario, pero no tiene nada que ver con eso. Esta posición nuestra sobre su continuidad se la hemos dicho al secretario personalmente también, pero sí que nos ha preocupado lo que se ha dejado entrever en este proceso, que no ha sido nada edificante, y nos gustaría que no se repitan los procesos, sino que el ayuntamiento, y en este caso es el área de personal a quien le corresponde, entiendo yo, y si no me corregís, que el área personal ponga en marcha algún tipo de mecanismos o de procedimientos que faciliten que la relación y la colaboración entre técnicos responsables de área o técnicos con responsabilidad, más allá de que compartan posiciones en todo o no, sea la correcta y no nos lleve a este pequeño espectáculo al que hemos asistido. Eskerrik asko, zuen aportazioa eta hausnarketa ere hartzen dugu. Besterik dago, amaitutzat emango gaurko batzarra, eskerrik asko guztioi.